Maria eta Irati gara. Kaixo, ni Martina naiz. Eta ni Paula. Kaixo, ni Nile naiz. Nire ustez nire aukeratu behar nazue beti euskara erabiltzen dudalako. Nire familia guztia ez da hemengoa, Erromaniakoa da, baina ni hemengoa naiz. Nire ustez nire aukeratu behar nauzue, txikitatik egin dudalako euskaraz, eta egingo dut. Nire familia gehiena ez da hemengoa, baina hona etortzen direnean hitz gutxi batzuk irakasten dizkiet euskeraz pizkanaka ikesteko. Nire ustez, nire aukeratu behar nazue lehen hitza beti euskaraz egiten dudalako. Etxean, lagunekin, kalean eta leku guztietan. Nire aitarekin eta nire amarekin etxean euskaraz egiten dugu ba. Eurek ez da bi erabiltzen askorik, baina ni derrigortzen ziet eitzen euskaraz berba etxean. Nire ustez, nire aukeratu beharko nazuen zen nire familia guztizek euskaraz hitzen dugu. Bueno, nire izeko duzen ezik, baina euskara ulertu hitzen dugu orduen nire familizak euskaraz hitzen dugu. Pertsonak beti izaten dute euskara garrantzitsua dela, baina ia gehienak ez dute erakusten hori. Eta nik pentsez dudana da euskaldun guztiak borrokatu behar dugula euskararen aldez, ez galtzeko. Nire ama eta itxitze ez dire zenmengoak, baina ni txikitan nire itxitzeri, kuaderno batean esaldi batzuk euskaraz jartzen dizkion, eta esaldi bakoitza gaztelaniara itzulita zegoen. Esaten nion, hurrengo gunerako jakin behar zuela esaldiak zer esan nahi zuen, eta horregaitik orain hitz gitxi batzuk dakiz euskaraz. Nire aukeratu behar doztazue, ni euskaldunea zelako. Nire ama gaitzik ez dut esan berdinen, bera Gasteizeko edalako. Baina horregaitzik, Duolingo jarri hotzat mobilen euskaraz hitzeko. Euskadiko pertsona guztiak euskaraz jakin behar zuten, baina zoritzarrez ez dakite. Eta horregaitik euskara galdu egingo da, jenteak erderazko egiten duelako. Horregaitik euskalduna bazara euskaraz egin, eta ez badakizun euskara ikasi. Eskerrik asko ikusagaitik, eta mesedez, guri aukeratu!